Kaixo, nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen pentsamenduak aztertzen, zuen superboterak praktikatzen, espero dut baietz. Goazen berriro, indar guztiarekin hastera, bale? Bueno, badakizuenez, edo ikasi balin baduzu, gure pentsamenduek kanpoko errealitatea sortzen dute. Askotan orain arte esan digute, kanpokoak kriston eragina dula barrura, baina horra hor zer esaten duen jada gaur egun zientziak. Guk sortzen dugula kanpoko errealitatea. Jakin nahi baduzu nola, gelditu amaiera arte, aurrera gure supertxikiak eta superfamilia. Hau dena gustoko badezu, ez itxaron trilogia ederrau eskuratzeko nire web orrian dituzu sekretu guztiak www.supertxiki.comen. Gure bizitzako edozein egoera aldatu dezakegu. Gertatu dana ez, baina ezaztu energia gehala. Nun egin behar dugu esfortzua gure pentsamendu eta sentimenduak aztertzen eta egoerari buruz bizite dugun ura, pixka bat pentsamendu horiek aldatzen, sentimendu horiek hoberantz bihurtzen. Zure sismismenak aztertu behar dituzu, inguruan izan dituzu. Helduak txikitatik mezu batzuk eman dizkizute, eta agian batzuk okerrak izan dira. Horra hor zure superboterea barruko pentsamenduek kanpokoa eraikitzeko. Gauean, ohean zaudenean, etorriko zaizkizu egunean zehar bizitu dituzu momentuak. Demagun, goizean amatxok ez dutu intzaitula, eskolan lagunen batek gustoko ez duzun zerbait esan dizula, edo kalean zure lagun minak espero ez dezun moduan jokatu duela, eta gaizki bizitu dituzula. Demagun gauean agian ez dituzuain bortitz bizitzen eta hor duzu aukera interpretazio hori aldatzeko. Hor ze ikasten dugu gure pentsamenduak, gure errealitatea sor dezaketela. Horra adibide bat. Demagun eskolan norbaitek gezurtia deitu dizula. Batxeko lanak antza denez, helduek egin dizutela. Eta hori leporatu dizu. Orduan, hor erabaki behar duzu, zein injustizia, marmarti egon egun osoa, edo, pentsatu dezazuzu dakizu egia. Beraz, izan daiteke besteak inbiria utxetik hitz egitea. Orduan, pakia eman eta zuk zurera. Gertatu beharrekoa gertatuko da. Zein dagakoa? Zuk hori nola bizitzen dezun, hortxe dugu superboterea. Guk errealitate berri bat sor dezakegu. Non dago botere itzel hori? Gure pentsamenduak onerako zein txarrerako kristolako eragina du. Beraz, jabetu zaite daukazun superbotereaz eta zure onerako erabili. Jarriazu emoji alaitxu bat kriston boterea deskubritu berri baduzu. Eta aplikatzen joan, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman, ban, akabu bako, dantzan